Gero, esate baterako irratia edo radizue, nos agertu zan edo akordori deko zu. Guk ez duen opitzen, baina. Irrati bat egoten zan, hemen, taberna egon zan, eta hor. Eta hor du, emoten ben, novela batzuk. Ai, zau nopitzen zuen izena, novela. Ordu txasinku. Eta arek entzuten etorten ginen. Abaide, bai. Novela entzuten, etorten zintzien. Irratiko novela entzuten. Ai, famoso izan zan, nire txonien nazio horatzen izena. Da, boi hau, nik etzin ez dutak gero rakin. Gero rakin, ez da. Orduen, bertako tabernan egoten zan, eta horre juten zan jende guzti, ez da, entzuten. Jende guzti ez lagune, kola. Lagune, kuadriatxue. Kuadriatxue, da, izan entzuten. Ta telebista edo telebizinue, hori ja barbizu hau, ez da. Hori ja gero. Gero hau, ez da. Ez dut inoen, ez dut inoen kampuan ikusi, beti ikusi dut etzien, eh? Beti etzien, ez da? Bai. Hori da. Baina irratia bai, goberatzen az. Baina telebista ez, telebista. Mire zondo neiko harintxu okin gendun lageuk etzien edo, ez dakitxe. Baina guzti dut neiko harin. Bai, ez da. Hori da.